Bai, dia alako boikao, mosten baldin mago berditikan, ba ikusten da alako erastuna eta barrutikan dauden gauza arraruak. Ze, nola itzen dian fosil hauek? Fosil hauek errudistak deitzen dian. Rudistas. Non nudistas, rudistas. Bai? Eta, nik hemen ekarri dut, rudista bat, baina arrokatik atarapa. He traidun rudista sakado de la roca. Si yo os lo enseño así, veis que tiene forma de... Pero si yo lo pusiera así y lo cortara así, vería que tenía forma de U. Hauek txirla bezalaxe dira, bai? Bi maskor dakate, bata da hau eta bestea da tapadera bezala. Komuna bezala, bai? Horrela zian. Así eran, eran una especie de almejas, pero unas almejas muy modificadas, que en lugar de tener dos conchas exactamente iguales, muskuioa bezala, txirla bezala, honek ere duna bata deformatu asko eta bestela txikitu, tapadera egiten. Eta hemen dakar bekua eta goikua falta da, tapadera, la tapa del gater. Bai? Todos se extinguieron, como los dinosaurios, pero se extinguieron. Pero, bueno, podemos tratar de buscar otros fósiles por aquí, a ver si vemos algo que hoy en día sí está vivo, bai? Orduan, bilatzen baldin badugu hemendikan, Erdima kontuta, lo puedo dibujar en un papel, pero si vais pasando lo veis casi mejor. Hemen. Los fósiles nos permiten saber en qué ambiente se formó una roca, eta bestaldetik ze adinean, edo duela zenbat milioi urte, sortu zen arroka hori. Tenemos un paraíso caribeño, tenemos hemen dakau, ba, alako giro polita, komi artean. Beroa, suabe, lasai, eguzkia sartzen da uretan, izakiako sondo bizidia, baina zerbait gertatuko da. Hoi da, komel, kontinuara. Ikusiko dugu zer gertatzen da. Tan, porque arrezife bat, arrezife dia elementuak, baina bat. Gero, arroka gogortu intzan eta arroka bihurtu zan. Eta gero urteak pasata, urte asko, ez dakizten bat, baina milioi urte asko, hemen egon duzian indarra handiak, ez dintzuten izan zan, puskatu, zartatu arroka. Bai? Se rompieron estas rocas, y al romperse las rocas salieron esta suerte de grietas, de fracturas. Y estas fracturas luego fueron rellenadas por minerales más adelante. Vale, jarri hortikan. Jarri hortikan. Hortikan nun baiz. Hemen ikusten ditugu arrokak, ez dia hain finak ikusi ditugu aurrokoa bezalaxe, bai? Estas son como más rugosas. Son más, tienen como grano. Ana puskatu intzan, eta han bizizian izakiak, belakiak, koralak, errudistak, guziak, pum, desagertu intzian, txikitu, eta bere zatiak pilatu zian ontan. Eta gaina oso azkar, pilatu zian, bapatian, arrezifea, pum, desagertu intzan. Nola bait, drama bat sortzen nahi izan, txikizioa. Lehen ikusitako zerbait honen antzadaka? Bai, gorria. Gorrilla kolorea, baina ehundura, alguna textura de las que hemos visto antes... Granuloso. Bai, pikorrek ikusten dira, hemen lupa hartu ezkeo, edo behatzak pasazkeo, pikorrek ikusten dira, granuak ikusten dira, bai? Hau areharri bat da, bai? Lehen ikusi egun areharri bat... Zer? Notatzen da, bai, eh? Nabaritzen dira pikorra, granuak. Lehen ikusi deguna, zan pikorrak zian karbonatozkoa, baina pikorra hauek ez dira karbonatozkoa, baizik eta kuartzozkoa. Nola jakin... Bai, nola jakin daiteke? Ez, baina nik ez dizut. Adibidez, norbait, baldimaka labana bat edo burdinezko objektu bat, horrela pasatzen baldima dugu, raiatuko da. Aurrekoan ez zan raiatzen. Hoi da proba bat geologok erabiltzen dugula nolabait jakiteko, ez bakrekan hori, bai? Baina jakiteko, kuartzo edo kaltzio denez, bai? Pues horretik, lurrak daka bi polo magnetikoak, eta burdina nolabait beti lerrokadura horrek hori hartzen du. Horren arabera, erabildezako propietate hori nolabait datatzeko, jakiteko ze adinekoa dan, adibidez, arroka hau. Bai, deitzen dira magnetostratigrafia, en fin, olvidemos. Empezó a llegar arena, bai, ondarra iristen hasi zan, eta hasieran ura bakarrikan areakin etortzen zen, eta geroia area. Eta intzura zen suntxitu, nolabait, arrezipea, eta hortzegon bizitza guzia, akabo eta dezagertu. Eta hemen bizitza ez egon. Bai, arrezipea pixkanak juntzian, eta bat batean, hor gertatu zen horrek,
area botatzen aizan, hasi zan. Bai, nunbait mendi bat sortzen hasi zan, eta mendi horrek egiten zuna zan, nolabait, ondarra eta area honea bidali. Eta are horrek intzuna zan, estali arrezifeak, txikitu eta estali arrezifeak. Hoenen godet, esperimentu bat hemen erdian. Demagun, isa hau edo estrellita edo asterisko hau dala gaur eguneko Galizia. Eta demagun hau da gaur eguneko Bretaña. Bai? Demagun urretxu, gutxi gora bera, hemen dikan dagoela. Hemen zerbait gertatzen hasi zan. Eta zan, plaka erditikan moztu intzala, eta hau biratzen hasi zala. Nolabait, zartadura haundia sortu zan, plaka moztu zan edo, frakturatu zan, eta horrela geratu zan nolabait gaur eguneko hemen dakaguna. Orduan Galizia hemen dago, nolabait Almeria edo Cádiz hemen dikan dago, eta hemen dago Bretaña. Berez, aintzinan, Bretaña eta Galizia elkartuta zeon. Eso explica por qué hay gaiteros en los dos sitios. Mira, pero es la roca, pero...